Iratxe Fresnedak bidaia pertsonalean murgilduko du ikusentzulea Tetuan filmarekin. Bertan dokumentalean iragana eta oraina oztartu ditu, baina gaur gurean da zuzendaria iraganaz, orainaz eta datorrenaz hitz egiteko. Gaur, 25. fotograman, Iratxe Fresneda. Eixo, Iratxe, egunon bai. Eskerrik asko, ondo, hemen txako da, zinemaldian. Eskerrik asko gaurkoan gure letortzagatik. Bai, zuoi, eskerrak. Tetuan duzu azken filma, Erregistroaren trilogia izendatu duzuneko azken filma. Eta lehenengo parteak dira, Errintziaren oihartzunak eta Lurralde hotzak. Eta bakoitzean bada abia puntu bat. Lehendabizikoan, Mirentxu Loiarteren filmografia laburra, laburregia agian. Eta gero, Lars von Trier zinemagilearen inguruan egin zenuen tesia. Eta hirugarrengo honetan, Tetuanen, familia duzu abia puntua. Bai, zuzen ere, aitaren historio batetatik abiatzen gara, hori izan da pelikularen detonantea. Gauz askoren artean, nire amaren zeniden arteko gutun bat aurkitu nuen, non aitaren inguruko gauza batzuk esaten ziren, eta beraien arteko eskontza debekatzen zuena, ez? Eta horrek animatu ninduen arakatzera, zer gertatu omen zen beraien artean, gure familian, zer gaiteik errefuxatu egin zuten aita, eta gero, bueno, deskubritu nuen, nolabait, moroa edo mairua zalako, ez da, kanpotarra onmen zalako, ez da. Eta, bueno, hortik abiatuta pentsatu nuen guri inguruan, biziden jendea, han eta hemendik mugitzen garenok, direnak, nola definitzen ditugu. Zer pentsatzen dugu euren inguruan, zer nolako kontzeptuaren barruan sartzen ditugu pertsona guztiak bat izango balirales, ezta? Migrazioaren kontzeptu handi horren barruan, hain zuzen ere. Hori da. Eta migrazioaren kontzeptu hori lantzeko bi partetan, banatu duzu batez ere Tetuan. Lehenengo partean, hori, esan bezala familiatik abiatzen zara, zuraitaren historiatik abiatzen zara, eta gero, historia hori zabaltzen duzu beste bi pertsonaiekin. Hau da, historio txiki batetatik, bizipen edo familia historio batetatik, abiatzen gara historio kolektibo batetara, ez da? Ireki egiten da pelikula eta bisualki ere eraldaketa bat eratzen dugu, ez da? Pelikularen barrean, tonu bidaude bi pelikula baten barruan, baina azken finean guretzako importanteana zena zan gaur egungo, gure inguruan, Europan, zer nolako biztanleria sortzen ari zen, zer nolako pertsepzioa geneukan bestearen inguruan, urkoa deitzen diogun horren inguruan, eta behartzuen iruditegia forma eman genion. Hori da, Errintziaren oihartzunaken egiten duzu Loiarteri buruzko galdera bat, nor da emakume hau? Tetuanen beraz, galdera litzateke nor da migrazioa, oda izen eta bizenak jarri nahi izan dizkiozu migrazioari. Jendeak ulertzeko. Bai, edo zer dagoen hitz horren atzetik, ez da? Hau da pertsonak. Oso identitate desberdinekin, oso biharri izan desberdinekin, nahi desberdinekin, desira desberdinekin, pertsonalitate eta bizipen desberdinekin azken finean, ez da? Eta orduan, bueno, gure ingurunean dauden bi pertsonak gertukoak nituenak izan ziren gure aukerazkoak eta pelikulan parte hartzeko protagonistatzat hartu genituenak. Eta zer ikaso duzu protagonista bakoitzaren gandik? Egin duzu bidaiarekin? Asko, pilo bat. Erreza da ezatea, ez da? Eta beti entzuten dugu, asko ikasi dut, beti ikasten da, ez? Prozesu sinematografiko guztian bizitzan bezala, ez da? Eta ogibide guztietan bezala, beti ikasten da, ez da? Baina batzuetan, gure ingurunekoak edo gure profesio edo ofizio ogibide horretakoak ez diren pertsonekin bestelako harreman bat sortzen da, ez da? Eta batzuetan, magikotasun puntu bat badauka, ez da? Beste begirada batekin sartzen dira proiektuetan, lantaldetan, zinean, eta beraiek, beraien eskuzabaltasunaren bitartez, gauza pilo bat irakatsi dizkidat. Erregistroaren trilogiaren ardatzetako bat, bada hausnartzea egiten denaz eta egiten ez denaz. Oda, erakusten denaz eta ezkutatzen denaz. Oraindik ere beraz, gaur egungo gizartean migrazioaren gaia landu beharrekoa da. Bai, guke asmo bat geneukan eta zan dramatismo utzetik pixka bat aldentzea. Estereotipotik aldentzea. Uste dut,
saiakera hori egin behar genuela, ezta? Eta zer ote dago drama horien atzean badago ere argia, ezta? Badago bizitza bat. Zein da? Osea, pertsonak badaukate bere dignitatea baita ere. Osea, biktimak izan gaitezke zentzu baten, baina beste zerbait ere bagara, ezta? Eta uste genuen migrante hitz horren edo pertsona migratuen izen horren atzean beharra zegoela era beste beste iruditegi bat ere sortzeko, ez da? Mm-hmm. Zaiakera hori behintzat egiteko. Iruditegi askoz pertsonalago bat, horregatik erabili dituzu Carmelo zure gitaren, Irinaren eta Mohameden bizitzak, ez da? Bai, ala da. Beraiek hartuta baita ere Anne-Marie esbazen bat, gure argazkilaria baita ere tartean zegoelarik, behintzat bere mamua, bere espiritua, bere begira da baita ere nola baita gure ganatu nahi izan dugu, ez da? Guk ere begiratzen genituenean besteak, irudikatzen genuenean beraien ibilbidea, ez da? Guretzat aventura polita izan da zentzurretan, ez da? Ze lekuak garrantzi zugarri izan dute pelikula honetan, baina lekuak pertsonaen bizipenen adierazle moduan, ez? Nola baita izan da. Mm-hmm. Eta irrintzearen oihartzunaken hiru lan mota bereizten dituzu. Amaitutako filmak, gidoia idatzi eta beresterik ez duten filmak, eta burutazio hutsean geratzen direnak. Guazen pausoz pauso. Tetuanen, Anne-Marie Schwarzenbach argazkilariaren irudiak agertzen dira. Nola damakizu haren inguruko filmaren gidoia? Bueno, gidoia eginda dago, lehenengo gidoia egin genuen, egin nuen orain dela bi urte, orain forma ematen ari naiz, hausnartzen ari naiz nola bere historia kontatu, nola kontatu bere ibilbidea, bere bizitzaren une konkretu bat, eta egia zan ilusio asko handiarekin. Baina oraindik ezin dut tetuan abandonatu, beraz, hortartean nabil, ez da? Eta Lurralde Hotzaken diozu ez erregistratzearen ideiak irakartzen zaituela. Zein da, zuk, iratxe, erregistratu gabe, egin gabe utziko duzun filmetako bat, hau da, ideia hutsean geratuko dena? Aitarena. Aitarena hor gendituko da, ez da? Aitak badauka fantasia asko eta abenturekin betetzen dan historio zoragarri bat, fikzioa izan zitekena, eta hor geldituko da, kontatu gabe. Eta gainera, nahita eginda, ez da? Osondo, osondo. Ba, iratxa, eskerrik asko gaurkoan gure eratortzagatik, eta gure galderak erantzutagatik. Eskerrik asko zuei, eta egiteko tetuani. 25. fotogramako eta zinemaldiaren beste hainbat eduki berria.eus atarian.